proiektu honek, lau proiektu hauetatik, batek merkiena 60 milioitakoa da, garestiena 155 milioiko proiektu bada, eta honek ekartzen duen proiektu atzar honek ekarriko dauena, bai da lurren afekzioa, ingurumena ikutzen du, desjabetzapenak egongo dira, lur mugimenduak egongo dira, eta guzti hau ulertzen dugu izan behar dela bi udalerriekin batera hartutako erabaki bat, ezta? Patxadaz eta soseguz hartu behar den erabaki bat dela, uste dugu danon adostasun ahalik eta handixenakin hartu beharko litzaken erabaki bat dela, teknikoki oso importantia izango den proiektu bat izango dalako, ezta? Eta bi udalerriek ez dugu ezer jakin, orduan apurtxo bat esatera gatoz prest gauzela entzuteko eta informazioa jasotzeko. Bai, hori da, batu gara gaur hori azpimarratzeko, ez da? Gure bi udaletxietako atiak zabalik edoko guzela, bi aldundietako teknikarixak batzeko, mai inguru baten jartzeko, eta benetan teknikari hauek azterlanen inguruko edukixak eta detaileak ganoraz azaldu daizkue zela, eragina handitza ukingo da delako gure bi herrixongan, mugikortasunian, kontu guzti honen inguruan, eta iruditzen jakula erabakitza izen bidala patxa sartzekoa, lasai hartzekoa, eta eragina alik eta txikixena izen daitela, eta kalte alik eta txikixena izen daitela. Orduen, gure lankidetza eta elkarlana adierazteko gauz hemen, herritarra dauzelako honen atzien, gure auzuek dauzelako honen atzien, eta txostenak eure baloratzeko prest gauz gure barne teknikarizekin bebai, eta lankidetza, azpimarratu nahi dugu, eta mesedez eskatzen dugu informazioa oin arte jaso ez duguna.